Kaixo lagunok, gaur 3 dantzariak antzerkia egingo dugu. Ni Ana naiz eta antzerki honetan dantzari bat eta kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Lucia naiz eta antzerki honetan beste dantzari bat izango naiz. Ni Paula naiz eta antzerki honetan beste dantzari bat izango naiz. Kaixo, ni Lidia naiz eta antzerki honetan zuzenaria izango naiz. Bazen behin 3 neskak akademia batean dantzatzen ari ziren. Zuzendari zer egin behar dugu orain? Abesti dantza berri bat egingo dugu. Ze ondo! Ze musikarekin? Amets bat musikarekin. Ze jantziak eraman behar ditugu? Maiota, maiak eta kamiseta. Eta ensaiatzen hasi ziren. Eta afaltzeko ordua iritsi zen eta afaltzera joan ziren. Fanta bat hartuko dut! Zergatik ez ditugu hartzen hamburguesa batzuk? Ondo berezita duzute. Ze ondo, guazen hamburguesen bila. Ze goxua dago! Bai. Ketchupa botako diot. Ze ona! Gazta, ze ona! Uste dut kontzertuko ordua iritsi dela. Bai. Bagoazen. Eta beraien txanda iritsi zen.